Ba, hemen bildu gara, Igor Genoa, errugbi jokalariarekin, Hernanin, eta pixkate Rion izan duen esperientzia eta hori kontatzeko. Eta, bueno, azteko, ze balorazio egiten duzu, Igor? Horre, Riora joan, Olimpiar jokoetan egon zara, ze balorazio egiten duzu? Bueno, balorazio ona, ez azkenean esperientzi bizitzia, ba, izugarrizko izan da. Oso kontentu, asko, ni uste asko hazin naizela kirolari eta pertsona bezala baita ere, han ikusten dituzun gauza ikusita, eta bueno, ba, balorazio oso, oso kontentu. Da, zuk aurretik espero zenduna edo guztiz ezberdinaz? Ez que nekin ze espero konun ez dara, enun ezer pentsatzen, azkenean pentsatzen nuen hori jolastea, gustua jolastea, eta bueno, azkenean ba, ikusten dituzunean hor kirolaria dena Villa Olimpikoan, ba, ez dakit, ba, Phelps eta Nadal eta holako jendea ikusten zunean, ez dakit, pixkat, kontuatzen zean nuntza duen, ez? Oiekin izan zara ez dakit jantokizetan, bertan olimpiar irian ikusi dituzu olako kirolarizak. Bai, noski, noski. Azkenean jantokia zen, ba, ez dakit, 200 metroko karpa bat zen, ez dakit bufe ezberdinekin. Eta bai, zu kolan zinan bitartian, bai, igual onduan azaltzen zen Gasol edo Tony Parker o preske Djokovic edo zeinekin. Azkenean batian bazkaltzen nintzen eta atzian hori Djokovicenakan. Eta txatu, jode. Olako fenomenuak tani hemen, ez? Eta girua zelakoa da, bertan kirolari zen artian, atleten artian eta ona... Bai, ondo, nabaitzen da jende profesionala dela eta kirolaria diala, ez? Azkenean, uste kirola eta edukazioa alde beretik joaztela, eta bila nik ez sekula problemi ikusi eta hori, 10.000 kirolarien artian arazoik ez da egon, bueno, bat emate egon zan, baina ni bintzen ez, eta tu ez, eta gero baita ere, hori, ikusi dut jendioi, profesional handioiek, zu bezala kolan zai eta kontuatzen zera, bat denak azkenean berdina gela. Da, nola izan zen momentu hori gazkina ja Riora jaitsi eta zuek talde bezala jasi zinetenean entrenatzen eta pixkat ikusten ja ez dakit aurreko egunak eta hori imaginatzen dut urduritasunez bizi izan zenutela o... Bueno, ilusioakin, nik uste ilusioakin. Ja, aireportua iritsi ginean eta ikusi genunean, ba, dena pixkat, ja, Rioko asuntua, ba, pareta guztitan, toki guztitan, eta, bueno, ekio entrenatzen astentzea eta beste ilusioa dakazu. Azkenean joko olimpikoak ba behin biziko dituzu o igual ez, ez? Baina bueno, ja hortza daude eta holako ez duzu sekula bizi izan. Orduan ba ilusio handiekin eta entrenamentu guztia ba oso positiboa dena bata elkarri asko laguntzen eta bueno, egia esan oso gustoa. Ikidozu aukerarik ikusteko lan beste modalitate bateko beste probaren bat, estadioren bat. Ez. Ja, izute, ondu geha Villa Olimpikoan sartuta, gero bai entrenatza teatze ginean, eta hola, baina ezin izan dugu ezer ikusi. Bueno, Villan bertan teniseko kantxa bat uzu duen, eta hor baten bat tenistan bat beste, baina gira esan gu gurean ibili gehala. Eta pixkat esan, hor multzo oso zaila, ez? Tokasatzen horre basen nuketen Australia, Afrika, Frantzia selekzio handizak. Zue jakitun zineten horren ba, gogortasun hori ez? Ez dakit azkenean lehen partio horietan eukizen duten aukera disfrutatzeko? Bai, hombre. Ba, zenekin, o, bagenekin ez genula gure jokua guztiz egin ahal izango ez, baina, bueno, saiatu ginen guri egiten. Ba, hori, Ego Afrika bigarren agatu da ziren mundialetan, Australia ere ondo ibili da, eta Frantzia ere betikan gora zehon, ez? Eta guain zan puntu oso batean iritsi joku olimpikota, eta erakutsi du. Orduan, bueno, ba, guk espero genuen Frantziari irabazi alizatia edo, obintzat hortxe egotia, eta Ego Afrika eta Australian kontra ba, partio txukun batzuk itia. Eta azkenean, bueno, ezin izan zen. Bueno, partio txukunak genitun denan kontra, baino ezin izan genuen bat irabazi. Eta hor Keniaren kontra gero hor, ez dakit, arantza hori ateratzeko aukeri eukizen duen hor, igual gehiago disfrutatzen bai, duen. Bai. Azkenean, joko olimpiko batzutan, behintzat partio bat irabaztia ez, eta azkenak ez gehatzia, ba, ematen dizu postasun bat, ez. Baina Kenia beste talde oso potente bat da, oso fisikoa da, eta behintzat hori, kendu genuen arantz txiki hori barrutikan. Nola bizi izan duzuela, talde bezala, zeuen artian? Bueno, hau bide luze, oso luzia izan du da, urte bete, ama bila bete, amazkigu, entrenatzen ontako, eta bueno, gora bera hundiak izan ditugu, eta bueno, joku olimpikotan baita ere, bata denetik egon du da, baina, bueno, generalian guztuaz, hori, leno bezala, joku olimpikoazuk behin biziko dituzu, eta aprotxatu nahi genuen ez.
Eta aurrerantzian ze, ez? O, zazpiko errugbiza izan da, olimpiar jokoetan, ez dakit zeuk zazpiko errugbizan jolasten jarraitzuko zuen. Ba, ikusiko dugu, gaindik ez dakit ze proiektu bateako dan, ze ongo dan. Ze, bueno, prinsipio ze uste bekaik ez dala egongo, orduan oso zaila da, maila hori mantentzia ez balin bakazu nola entrenatu taldiakin Madriden edo egunero entrenamentu egiteikan, ez? Orduan, ba, ikusiko dugu, ze proiektu daun eta ikusiko dugu, a ber. Politxe izango litzake, ze kirol oso politxea da, baina oso exigentia da. Orduan, egunero entrenatu inbera dezu eta zaila da. Zer harritxu zaitxu holan, selekzioaren batek, kirolari batek, jokalarien batek, zer harritxu zaitxu? Takit, kirolarien batek, bueno, ni uste generalian denak, adioz, errugbia jolasten dutena Fijiko jendia, ez? Final batian 40 puntu zirabaztia, bigarren talde honen nahi, ba, ni uste, jendioi, errubiako aproposa jaioa dela eta bueno, banakin nolako hazia baino berriz erakutsi dute kristona diala gaina Fijintzako lehenengo domina lortu zuten historia guztin, gaina urrezko domina eta merezi zuten eta bueno, behin gatik oso kontentu. Da nola izan dauna, bueltatzia, hemen jasure taldekideak, erranikoa jasi dira aurre denboraldi zan, eta nola hartu zaituzten bromarik enjotzuen. Ez, bromak, bueno, broma betian ikanite izkiate eta, bueno, taldea bolakoa da, oso bromista gara ez, baina bai, ba, azkenean asko galdetzi zute, esperientzia, zemozko izan dudan, ba hori, beste atletakin, ez, zemoz egon zean, ozein ikusi dezu, nahi ikusi dezu hau, Usain, do, Phelps, eta, bueno, gira esan oso kontentu, asko bozten dian eatikan, erakutsi diate askotan, eta gira esan, ba, oso ondo. Oroi garririk edo la recuerdo txikirik ekarri dozu? Ekarri dut, bueno, baloia, txapelketako baloia, oso zaila zeola lortzea, baina, bueno, azkenean lortu nuen, eta taldekideek sinatuta, eta gero gila esan gauza gutxi, naiz gauza asko egostekoa, nire hilo bai bi olimpiadetako, bueno, maskotak ekarri izkiot, eta listo. Si eski ez dakau den boik beste zertako ez dara, orduan behin dakau nian pixkat zuze hartu, eta listo. Daia, maitzeko askan galdera bat, aurrerantzian hemen Hernanin zer? Ba, beti bezala. Hernanin beti bezala. Etxeko taldiakin, etxeko jendiakin, borroka itea, eta aldan postu honenan bukatzea, eta hori, lan asko itea, beti bezala. Bale, ba, mi eskerri gor, gurekin egoteagatik, tarteago ekiteagatik, eta zure esperientzia. Parte katzea gati guat. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko.